Txukun xamarraritzean nahikoa izan zuten Mikel Urrutikoetxeak eta Mikel Beroizek 14an usteko Joseba Ezkurdia eta Jose Javier Zabaleta. Galtzaileak eskas oso. Ezkurdia saiatu zen batipat boleaz, baina egin adina galdu zuen, eta atzean Zabaletak ez zuen maila eman. Galdu ez zuen hainbeste egin, 6 pilota, baina agintzeko modurik ez zuen izan. Partida tristea eskaini zuten azpekoek. Bai, egunak daude eta gaur Jose Javier ez du beren eguna izan, eta guretzat hobeto, ez? Boladaka jokatutako partida izan zen 13 eta 2 aurretik izan ziren Urrutikoetxea eta Beroiz. Gero 12 eta 14 hurbildu zitzaizkien Ezkurdia eta Zabaleta. Bukaeran berriro azegartzekoen bolada. Zergaitik izan ote zen? Bai, gure pilotakin pizkan mina egin diogu Jose Javierri, gero beraren pilotekin guri mina egin digute. Azkenean ordubete pasatxoan 577 baleko pilotaka da jo ondoren, laugarren puntua garaileentzat. Galtzaileak 2 punturekin 8 partidatan zuloan gelditu dira. Urrutikoetxea eta Beroizeko 22, Ezkurdiak eta Zabaletak 14.